Javi, Euskal Herriko Euskaldunen kopuruaren bila gabiltza. Inkesta soziolinguistikoko datuak ikusi ditugu, baina horiek ez digute populazio osoaren berririk ematen. Nafarroan ze datu ditugu? Bueno, aipatu duzun bezala, inkesta soziolinguistikoaren arabera, Euskaldunak gara populazioaren ehuneko 14,4 gutxi, eta Euskaldun hartzaileak ehuneko 10 inguru. Horiek izango lirateke, 76.000 Euskaldun, eta badago beste datu interesgarri bat, eta da Nafarroako Estatistika Institutuak emandakoa, 2022ko datuak dira, eta horren arabera, Nafarren ehuneko 15,1 bagara Euskaldunak. Kasu horretan, 3 urtetik gora. 3 urtetik gorako Nafarren artean, hala da. Eta izango ginateke, kopuru zehatzetara eraman da, 100.000 Euskaldun eta 75.000 Euskaldun hartzaile. Javi, 100.000 esan duzu. Beraz, 100.000ko langa gainditu dugu Euskaldunok Nafarroan. Kopuru borobila da. Bai, igoera Nafarroa osoan ematen bada ere, batez ere eremu mistoan ematen da. Hau da, Iruña herrian, eta gero, Tafaia, Lizarra, Erriberri, Zangotza, hor urtez urte ikusten dugu, igoera sostengatuak batez ere, ez, eta politak, bai. Ze, eremuen arabera aldeak izango dira, noski? Badaude, oinarrian, dola 30-30 urteko egoera oso ezberdina zen, Euskararen legeak definitzen duen eremu euskaldun horretan, edo besteetan, eremu mistoan edo ez euskaldunean, baina ez da hori arrazoi bakarra, ez, nik uste dut politika publikoek bere garrantzia daukatela, eta urte askoz, urte gehiegiz, eremu mistoan eta batez ere eremu ez euskaldunean, ez da bat ere bultzatu euskara, eta are gehiago, eremu ez euskaldunean, 2015 arte, debekatuta zegoen, ereduan ikastea arlo publikoan, eskola publikoan, ez, eta horrek eragin handia izan du, eta horregatik ikusi dugu, eremu euskaldunean, euskarak beste indar bat zeukala, eta horri esker, ez dio bakarrik eutxi, baizik eta indartu dela urte askoz, eta besteetan gehien bat azken urte hauetan, ari da azten. Kopuruetara joan da, nahi baduzu, eremu euskaldunean, biztanleen ehuneko 72 dira euskaldunak. Eremu mistoan ehuneko 13 eta eremu ez euskaldunean, euskaldunak oso gutxi dira, ehuneko 1,5 inguru. Orokorrean ala ere, adinen arabera ere aldatuko dira proportzioak. Bai, adibidez, eremu euskaldunera joan ez gero, gazteen artean, 16-24 urte tarte horretan, euskalduna dira ehuneko 86. Orduan, ikusten da hor, unibertsalizaziotik nahiko gertu gaudela, ez? Gero joaten bagara eremu mistora, euskaldunak... Jende gehien hemen bizi da, eremu mistora. Bai, duela ja urte batzuk, Nafar euskaldun gehienak eremu mistoan gaude, naiz eta dentsitatea, ez izan guk nahiko genuena, ez? Baina gazteen artean, ehuneko 29 da euskaldun, eremu mistoan, eta herriberan, eremu ez euskaldunean, portzentaje hori geratzen da neko 4,5-ean. Esanguratsua da, ez? Konparatzea datu orokorrak gazteen datuekin, eta esperantzarako tartea ematen digu ere bai. Zu Euskara Bideako zuzendaria zara. Zertan ari zarete kopuru hauek hobetzeko, emendatzeko? Arlo ezberdinetan egiten dugu lan, ez? Alde batetik, naiz eta gure konpetentzia zuzena ez izan, argi dago eskolak ikaragarrizko garrantzia daukala, ez? Eta hor lagundu behar dugu, kanpainak egiten, sentsibilizazio kanpainak, prestigio kanpainak, informazio kanpainak egiten, hor daukagun hutsune handi ez erraldoi bat da, adibidez, pertsona migranteekin, etorkinekin, askotan esaten digute, ez dutela informazio hori jaso, euskararen inguruan, eta badakizu, askotan gaizki ulertuak daude, edo estereotipoetan oinarrituta erabakitzen dute aukera bat edo beste, eta hor informazio asko eman behar zaie, haiek benetan askatasunez erabaki alizateko eta hautatu alizateko. Esan nahi dut, poliki-poliki, baina desagertzen ari da UPNek urte askoz bultzatutako mantra, eta da eskaerarik ez zegoela, herriberan. Ja daramatzagu 15 herri, laizter 16 izanen dira, non D-ereduko lerro berri bat ireki den, A-ereduko lerro batzuk ireki dira, hori ere existitzen ezen herri batzuetan, hau da, mugimendua badago. Eta beste ze esparrutan ari zarete? Bai, familia transmisioak bere garrantzia izaten jarraitzen du, zalantzari gabe, eta hor, datu positiboak, politak daude, egia esan da, gurasoak euskaldunak direnean,
100% ez, baina oso gertu dago, ez, transmisioaren datua, eta hori oso garrantzitsua da, eta nik uste dut adierazle ona euskararekiko daukagun atxikimenduarena, ez? Eta hirugarren zutabe nagusia izango litzateke helduen euskalduntzarena. Eta pozik gaude, bueno, ja aurten iritsi garelako doakotasunera hasierako mailan, A1, eta maximo historikoetan geunden arren, ikaragarri igo delako matrikula. 2024-2025 ikasturtean, 5.500 ikasle eduki genituen Nafarroan euskaltegi publiko edo pribatuetan, eta aurtengo iraileko matrikulan adibidez, A1 kasuan, igo da 24 inguru. Nire ustez, datu, bueno, interesgarriak dira. Eta bilakara guzti honen eredu zu ere bazara, ez, Javi? Zezu, garestarra zara, gareskoa, eta nik oroitzen dut txikitan garesen inork ezekien euskara. Garesen ia inork ezekien euskaraz, egia da, hor esku bateko atzekin zenbaziteken, egia da. Eta deredua, uste dut ezarri zela, 1983an, eta goratzen dut hasieran oso txikia zela, ara joaten zen haren portzentajea. Eta bueno, aur horiek orain gurasoak dira, eta apostua egiten dute sendoa dereduaren alde, deredua garesen oso zenbaki politetan dago. Gurasoen 75, 80 inguruk aukeratzen dute urtero, duela ja urte batzuk, eta, bueno, hor gaude. Bi bazuek, Javi, mila esker, eta nik orain jarraitu behar dut peskizan eta iparraldeko datuaren bila abiatuko naiz. Bidaia ona izan.